Nerbio sistema. Aparatu honetan parte hartzen duten organoak, garuna, nerbioak eta bizkarrezur muinak dira. Nerbio sistema neurona izeneko milioika nerbio zelulez osatuta dago, eta garunean, bizkarrezur muinean eta nerbioetan daude. Nerbio sistemak hainbat funtzio edo zeregin ditu. Batetik, aparatu guztiak martxan jartzen eta koordinatzen ditu, eta bestetik, erlazioak ahalbidetzen ditu. Horretarako, zentzumenek ingurumeko mezua jasotzen dituzte, eta ondoren nerbioek informazioa eramaten dute garunera. Garunak erabakiak hartu eta aginduak eramaten ditu, eta berriro ere nerbioek agindu horiek organoetara eramaten dituzte. Esan genezake, beraz garuna dela pentsamenduen eta sentimenduen organoa.